Eta orain bai, behinkide guztiak aurkeztuta gure protagonistak prest ditugu. Gaurkoan, suelto txapelketan 4 bikote izango ditugu eta aurresku txapelketan ordea 5 aurreskulari ikusi ahal izango ditugu taula honen gainean. Lehenengo bikotea, Nora Aizpurua eta Iker Zabala osatzen dute. Gipuzkoarra dugu bikote hau, hain zuzen ere Azpeitiatik datozkigu. Nora eta Iker 2016 urtean hasi ziren bikote moduan dantza solteko txapelketetan parte hartzen. Pasaden denboraldian, hainbat txapelketetan lehen saria ere atera dute. Lehen aldia da gaur hemen, Araban ditugula, beraz ilusio bereziarekin etorri dira gure gana. Txalo handi batekin argurtuko ditugu, Nora Aizpurua eta Iker Zabala.